autopsia egin dugu. Lurra hartu dugu eta Zagorriaren ura bota dugu. Ondoren berdezka atera da eta konposta eman bat zen. Aurten Urola ibaia aztertu dugu eta inguruko lurzoruak. Eta oso zikina ikusi dugu. Eta azibolak ere egin ditugu, ezta? Bai. 12 poltsa pisatu ditugu eta gero ongarrikin eta ongarririk gabe lurperatu ditugu. 3 hilabete pasata gero, atera ditugu eta gutxiago pisatu dute, eta ongarria dutenak oraindik eta gutxiago pisatu dute. Aurtengo urtean baratza eta sukalde tailerrak jarri dira martxan, eta horrekin batera plater gozoak prestatu dira sukaldean. Ikastetxen dauken lursail baten ditugu ekintza batzuk eta izan die zuhaitz landaketa, eta landatu ditugu 4 urki, eta hazi bombak banatu ditugu zela egin zehar, gero landarak ateratzeko. Ikastetxeko organikoa astean behin biltzen dugu, eta baratzean dagoen konpostagailura botatzen dugu. Genuen ibilaldi bat, Ordiziko merkatua, eta lotu genuen lurzoruarekin landu genitulako bertako produktu. Hori inbazana zen, jun merkatua eta erosi bertako produktu. Eta hola konturatzen ginen, ze abantaia eta desabantaia zituzten bengo produktu. Gea pixkal dantzen bertatik bertara proiektua eta kontura hogea kanpotik datozen produktu 185 diela, osea, pila bat, eta bertatik bertarako gelditzen da 115 hori oso gutxi. Pentsatu genuen herritarrei pixkat kontzientziatzea gaiai buruz, hitzaldik edola ematea, eta promozio gehiago egitea gaiai buruz.